Bueno, bideo honetan shortcuti buruz hitz egingo dizuet, eta kontua zera da. Shortcut da, klasean esan dugun moduan, bideoa editatzeko programa librea eta doainikoa, arazorik gabe deskargatu eta instalatu egin daitekena. Gure portatilekin arazo txiki bat egoten da, eta da, zuek ezaretela zuen makina horietako administratzailea. Beraz, ezin dozue programarek instalatu. Baina badago bigarren aukera bat, eta da shortcut modu portablean erabiltzea. Eta orduan, shortcuteko egileek eskaintzen dabe erabi. Bata da hemen ikusten duzu Windows installer, leku bitatik deskargatu daitekena, eta guk erabile ezin duguna, eta behan Windows portable dakarrena. Aukera bidagoz deskargatzeko, baina nik eskumakoa gomendatuko dizuet, nik ustot arazo gitxiago moten duelako. Klikatu dut, eta deskarga hasiko zait, programa honena, deskargaz karpetara joango zait artxibo konprimitu hori, karpeta konprimitu hori, karpeta hori gero maigainera kopiatu eta bertan deskonprimiduko dut. Vale? Hogeita segundo batzu geratzen dire eta moztuko dut grabazio eta laster jarratuko dugu. Deskarga osatu da eta esan bezala hemen behan aukeratuko dut karpeta, esploratzailea eta ekipo honetako deskargaz karpeta joango naz. Hemen dago shortcut lehen deskargatu dudana, orantxe deskargatu barri dudana. Eskumako botoiaz moztu edo kopiatu nahi dozuena, ikaso honetan kopiatu egingo dut, eta eramango dut kopia hau escritoriora, idazmaira. Orduan, danak kenduko dut, hemen dagoen guztia, eta hemen eskumako botoiaz itxatzi egingo dut karpeta konprimidua. Nire ikono honekin ateratzen zait, baina hemen importantena da zip karpeta bat dela, karpeta konprimitua. Hau deskonprimidu egin behar dut. Eskumako botoiaz egingo dut extraer aquí, extraer todo, atera ona, olako edo atera hemen, olako aukerak egongo dire. Kasu honetan extraer aquí edo extraer en karpeta honetan. Hori egingo dut eta hasi da extrakzioa egiten. Hor barruan dagoen eduku guztia ateratzen. Eta, segundo batzuk emango dizkiogu, eta laster egongo da. Bada aurrera, badago. Zer gertatu da? Karpeta hau ireki didala, bilatu behar izan dut, baina karpeta hau daukat orain. Hemen dago programa osoa. Eta hemen klikatzen baldin badut, eta karpeta honen barruan berriro klikatzen badut, bilatu behar dut ikonoa. Shortcuten ikonoa. Eta shortcuten ikonoa hementxe dago. Hemen klikatzen baldin badut, programa badago. Martxan hasiko da, zabaldu ningo zait. Gaztelania zabaldu da ikusi bezala, baten bateri ingelesez irekitzen bazaio, hemen settingsen idioma daukat gaztelania, edo language agertuko da ingelesez, eta aukeratuko dozu zuen gustokoa. Euskeraz ez dago. Baina gaztelania ipini dezakezu hizkuntzana lehen etzilez programa honetan. Vale? Eta ja bukatzeko hau txiko dut beste ohar txiki bat. Nik honi zera egiten badiot eskumako botoia eskerara acceso directo edo lasterbidea sortu euskeraz, irekitzen dit, sortzen dit artxibo txiki hau. Hau kanpora ekarten badut, zer gertatuko da? Hemendik aurrera, klikatzen doan bakotxean, hemen programa zabalduko dela. Deituko dio karpeta barruan dagoen ejekutable horri eta programa hasten da. Vale? Eta besterik ez, hori zezan azaldu nahi nizuena.